guztioi, hasiera emango diogu. Argi dago nire zela euskitze eta hau ez dela kalaka. Baina hala ere, mai inguru bat izan nahi du. Eta nire ez naiz Koldo Saratxaga, eta gu ez gara Koldo Saratxaga. Ez gaude oso ohituta olako forota, baina hala ere, saiatuko gera aldiketa txukunen egiten. Gu izango gineke, gaur egun bertsolari txapelketa hasi berri hontan, kriston aukerau gaur, izango gineke bertsolari gazteak bezala. Tranpaldora lehenbiziko aldiz iotzen dienak, ideia berrikin, ideia zoragarriekin, eta batzutan igual poto, bestatan hankaluzeagian, baina indartxo. Bai? Bi helburu dauzke gaurko saionek, ni hemen jarri naiz zutik, hemen dik ez dituela ikusten maikideak. Bi helburu dauzke gaurko saioak. Batetik, orduta erdi baten aldik eta harinen egitea, eta bestetik elkarrekin ikasi. Elkarrekin ikasi honetan, ez geha abiatuko teorizazio batetik, ez dara praktikatik. Abiatuko geha, bakoitzak bizi duen esperientziatik. Beraz, ikasiko dugu esperientzia desberdinetatik. Bai? Hemen gauden guztiok, Ulibarritarro gara, lankideak gara, eta aurrera egin nahi dugu itxasuntzi honetan. Bale? Atzo, ikusi ez du izenburu hor jarri dugu, eragin nahian ikasleak motibatu eta girotu. Atzo, Hezkuntza Departamentoa izanen duen gure aurrean, eta Hezkuntza Departamentoak esan zion, besteak beste gauza asko esan zituen, baina besteak beste esan zuen ikasle mintza jarduna hartu behar dela bere esparru orokorrean. Ondoren, Koldo Saratxaga etorreztegun, eta Koldok berriz erakundeak eta pertsonen arteko erlazioak jorratu zuen. Eta bukatu zaun edo, beste esan zuen esaldi bat, las personas unidas logran el éxito siempre. Tajante izan zen gaina. Siempre. Bueno. Josune Alberdi eta Joseba Antxustegi Etxarte, abizena bazaudik, irakasleen implikazioa zaritu ziren, eta besteak beste, etxatu zizkiguten, zeintu dien implikazioa bultzatzeko klabeak. Uri Ruiz Bikandi, Arantxa Ozaeta, Tamar Gaiturriza, berezik jaritu zen interazioa eta metodologiaz. Eta, esandakoen artean, didaktika etengabe eraldatzen den jakintza bat omen da. Eta, galdera bat luzatu zuten, nola landu atxikimendua. Gaur goizean aukera izan dugu Peio Jauregi nire tokaioa, Euskaren transmisioa zuen izenburua, baina batez ere berak emoziotaz hitz egin digu, eta hizkuntzaren afektibitatearekin uztartu behar omen da. Eskua sartu behar da afektibitate horretan. Azkenik gure aurretik, Iñaki Pikabea, Iñaki Izmendi eta Ana Izagirrek gurasoen esparrua jorratu dute, eta besteak beste esan dute eskola eta etxea elkarrekin lortzen dute emankortasun gehien. Bai? Guzti hau ikusiz, denoi etorreko zaigu burura Ulibarri, eta hemen esparru garrantzitsu bat falta da. Jaime Altuna, hemen denengo dugun hau, Iker Moreno, gero orkestu ditut, Txema Mujikak eta Loli Hernandezek jorratuko dute justu esparru ikasleak. Ulibarrira hurbiltzen den ikastetxe bat askotan, esparru hau izatzen du kezka nagusi. Baina garbi dago, esparru honetan eragin nahi baldin badugu, gainontzeko elementu horiek ukitu behar izango ditugula. Zaila da, modu isolatuan eragitea ikasleena. Hala ere,
gaur hemen saiatuko gea erantzuten ordu tardi honetan justu esparru hori, ikasleen esparru hori. Bai? Ikasleak. Eta orain aurkeztuko dizkizuet maikideak. Ez dira bertsolariak, baina emaile honak seguru. Bueno, lehenengo hemen dudan hau Jaime Altuna duzue. Jaime Altuna Urtsintxa eskolaren izenean dator. Urtsintxa eskola 1986 urtean sortu zen, eta hasieran aisialdi inguruan aritu zen. Baina ondoren, aisialditik haratago eta hizkuntzaren normalizazioan aritu izan dira. Besteak beste, aisialdiko egonaldiak, udalekuak eta guzti hori, baina fijatzen bazate eta berak bidali dizkigun orriak hortxe dituzue karpetetan ere, hainbat ikastaro formazioari izugarrizko garrantzia ematen diote. Hizkuntz jolasak, euskal jolasak, 0 urteko haurren jolas eta bestiak, haur hizkera eta jolas hizkera, eta hizkuntza erabilera handitzeko motivazio estrategiak eta tresnak. Ikastetxe eta familia, hor dituzue eta papelan jarrita dituzue. Batez ere guri gaur hemen horiz jarritako hori interesatzea. Bale? Eskarrik asko Jaime etortzeatik. Kriston bizta jarri dizkizuegu, baina ez da ez zer ikusten. Bigarren aurkeztuko izuna aspaldiko laguna dut. Txema, Mujika Euskal Girotze Barnetegietatik dator. Euskal Girotze Barnetegiek aurten 25. urte horrena osatuko dute. Eta Txema buruz zer esan? Bueno, esan dut ezaguna detela aspalditxotik alkarrekin lana eginda gare barnetegietan, baina Txema badu ezaguarri bat aipatu nahiko nukena. Txema begirada txikiola, begi txiki jartzen jo, fijatzen bat ikusi ez dituzu egingo, baina Txema beti da bueltaga. Eta ez hori bakarrik, baizik eta jasotzen dona, ikusten dona, praktikan jartzen doa. Hori dauke hona Txema. Handik eta hemendik jasotzen ditun ideiak, zuzenean ikasleekin praktikan jartzen ditu. Eta hortik ikasten du. Bai? Hemen jarri ditut, Txema momentuetan segurako Euskal Girotze Barnetegian ari da lanean, hemen ebadira beste batzuk barnetegirako, behon dizuela, segiola, izugarrizko potentziala dago barnetegira. Hemen jarri ditut egonaldiaren helburuak. Eta helburu hauen artean, batez ere, azpimarratu dut, harreman afektiboa, Peio Jauregi esaten zona, jarrera landu egin daiteke, oso ondo esaten ziguna Maia Anterok aspalditxo ere, hemen izango du gure artean. Ikasleak emozionatzea, gaur ere ikusi dugu. Eta ikasleak, azpimarratuko dut, ikasleak giro erlajatua motibatu, euskararen erabilera areagotu dadin. Hori da gaurko galdera. Bale? Bueno, hemen dugu bat sorpresa. Ze programan etzet horren. Iker Moreno dugu, programana gure akatsa izan da, beraz, beak ez du inongo konturik hortan, gure akatsa izan da programan esartzea. Iker Moreno dugu, Naparra eta Gaztea, kombinaziona. Kombinaziona. Bueno, beha dator, hor goian ikuskutze, Euskaldun elkartea dago Atarrabiatik dator, Atarrabian bizida, okorez, buklatan? Bueno, nahaztu nahi zorun, barkatu. Karrika Luze Euskara elkartetik dator, eta Karrika Luze elkartean bereziki aritzen da Iseka aisialdi taldea. Iker ekarri dugu, beste Iker eta, Jaime eta Txema, aisialditik datoz, Iker era aisialditik dator, baina interestai baita ere gaztea dalako, eta horrein dala gutxi arte ere ikasle izan dalako. Eta ikasle eta zaritu behar badugu, ikasleen iritzia ere eduki nahi izan dugu maiotan. Hortxe daukazue pixka bat web horrian, jarri dizkizu web horri helbideak goian,
nori zuzenduta dago, Atarrabia, Burla eta Uharteko 12 eta 18 urte bitarteko gazteentzat. Ze ekintza motak egiten dituzten, 3 taldeetan banatzen dituzte, lehenengo izena asko harritu nauni, artaburuak, ni 2 artaburu dauzketetxean. Paspanak eta ipurbeltzak. Vale? Bueno, eta aisialdia, ikasleak, eta, klaro, oso politika kanpotik, baina geletan, eskoletan ze egiten dugu. Nola egin dezakegu. Horregatik gonbidatu dugu Loli Hernandez. Loli Hernandez, zuek bezala Ulibarritar teknikaria da, Getxoko geroa ikastolakoa, eta momentu enten zuzendariare badugu ikastetxe honetan. Ni beti pentsatu izan dut, bintzat nire esperientziagatik, Ulibarri teknikariak ia gehienetan, nik kasu gehienetan ezautitut, eskolako finenak eta langilenak izaten dira. Gero problema da zuzendari jartzituela. Kontu zibil, neurri hartu. Bale? Loli, interesatzaigu urtea darama ikastola lanean eta ikusi nahi dugu ikastetxetik zer egiten du. Zer egiten duten eta bereziki ekarri dugu horrexeatik. Atentzioa deitu zigun ikasleen esparruan egiten zuten hori eta hori kontatzea ekarri. Bertsolarik ez die, baina hau pixkat bertso saion tankera. Bertsolari gaztei bezala txaloa gogorrein animatzeko, eta nahi jarriko diet puntua, gero agian kaso ingo die edo luza ingo die. Baina ni botako ez die galderak, eta eurek hortik abiatu dute euren diskurtsoa. Bale? Bueno, zingo gara. Garazpiko apaizak esatu nomen zuen, meza hasi aurretik. Bueno, itzeikin hasi aurretik, eta ja itzeikin ari izan baina. Hola xeraz. Bueno, lehenengo galdera, eta hau Jaimeri luzatuko dio. Motivazio gora, motivazio bera, motivazioa. Askotan motivazioa, jarrera eta portaera danak batera nahasten ditugu. Eta ez dira berdin, ez motivazioa, ez jarrera eta ez portaera. Ez berdina dira. Baina zer da motivazioa? Txepetxekin ikasi gendu motivazioa. Ezagutza eta erabilera. Hori sartu zitzaigun, bum! Eta gero ikaslea motibarritu, baina ez dakik zer da motivazioa. Jaime, zure ustez, zer arraio da motivazioa? Galdera potolo xamar, erantzuna luze izango da, zagik potolo baino. Bueno, naiz hasiko definitzen motivazioa. Motivazioa, bueno, bai, txepetxekin ikasi genuen eta askotan erabiltzen dugu. Nik uste motivazioa aurreko mainguruan baten batek esan du. Bueno, galdera hori hurrengo maingurukoak erantzungo dute. Bueno, nik alderantz ezingo edo, motivazioa zer dan, igual unibertsitateko aurretik pasadien horiek erantzun bar zuten, ez? Bueno, asko hitz egiten dugu motivazioa, ikasle motivazio bilatu behar dugu, guraso motivazio bilatu behar dugu. Guk ere, gurean, Urtsintxa aisialdi eskolan, lankide batek, hezkuntza gaietan aritzen ez den lankide batek esaten duen bezala gu txepetxianok omen geha eta guk motivazioa gora bera, baina duela urte batzuk, 5 urte edo pixkat, hausnarketa, barne hausnarketa ingenun honen inguruan, ez? Motivazioa, errez esaten du motivazioa eta motivatu inbar ditukula aurrak. Askotan erabiltzen dugu, ez? Jolasen bitartez, motivazio bilatu inbar dugu, ekintza ludikoan bitartez, baina, bueno, zer dan baino guria jolazitzeuguna zan nola, ez? Ze tresna, ze estrategiak erabili bar ditugu nortarako. Bueno, guk barne hausnarketa txiki bat genuen gaiaren inguruan, eta, bueno, erabili genuen batez ere Zoltan Dorneik, abek euskaratuta daukan liburu bat, motivazio estrategiak bigarren hizkuntza ikasketarako,
Eta, bueno, bere hortan liburua gure esparrurako behintzat, asko aisialdian eta aritzen gara, hizkuntza ez formala batez ere landu nahi duguna. Gure esparrurako beak esandako gauza guztiak ez dute balio, baina bai irutu zitzaigun eskema nahiko garbia zuen eta nahiko baliagarria, eta orduan, bueno, nolabait lanketa bat egin genuen, beak aipatutako motivazio estrategia horiek gurera ekartzeko. Motivazio estrategia gainera, eta hori gustatu zitzaigun, gauza asko oso zehatzak ziren. Eta, bueno, guk lanketa hori eginda, nolabait 8 motivazio estrategia orokor edo zerrendatu genitun, 3 multzotan sartuta, atzo banatutako karpetan hor badauzkazue, motivazio estrategiak erabileran ditzeko. Bueno, hori da pixka laburpena guk egin genuen lanketarena. Hortan, 3 multzotan sailkatua daude estrategia horiek, eta guke alde horretatik, bueno, 3 multzo horiek erabiltzen ditugu motivazio estrategiak horiek aipatzeko garaian. Lehenengoa da ez zitzaien portare egokiak. Bueno, igual hasi horretik zitzaia erabiltzen dugu guk, bueno, kasu honetan zuek eskola barruan aritzen zeate, irakasle zeate, baina, bueno, guk estrategiak hau lantzeko garaian zuengan, irakasleengan pentsatu genuen, baina batez ere aisialdiko ez zitzaiengan pentsatu genuen, bueno, batez ere guk, batez ere haian gaur egun ezain beste, baina, bueno, guk aisialdiko ez zitzaiek formatzen ditugulako, eta aisialdiko ez zitzaiekin eskuartze programak antolatzen ditugulako. Orduan, bueno, motivazio estrategia lehenengo multzoa edo ez zitzaien portare egokiak. Hor, bauzkazue 3 azpi talde edo, lehenengoa gogo bizitasuna, gero adibidea jarriko ditut, lehenengoa ez zitzaiaren gogo bizitasuna, harreman onak aurre eta gazteekin, eta 3. harreman onak gurasoekin. Noiz baita hau ikastaroa honen inguruan ikastaro eman dudanean, hasiera batean bai jasotzen dudan impresioa da, bueno, bai, esaten dituzun estrategia horiek oso evidenteak dira, ez? Motibatzeko, zuk ikasle bat motibatzeko, lehenengoa zuk motibatua egon behar dezu. Gogo bizitasuna edo hori eduki behar dezu. Bai, egia da oso evidentea dela, baina egia da, nire esperientzia, eta, bueno, irakasle talde batzu pasatzen ditut urtean, ikastaroetan taula, eta justo gaina pasatzen dian nire ikastaroetatik, seguro, eskola horietako motivatuena dira. Baina hala ere, iruditzen zait, horri buelta batzuk ere eman behar dizkiogu. Lehenengoa motibatzeko ikasleak, gu motibatuak egotea. Eta adieraztea, hori. Hori adieraztea. Adierazteko ez da beharrezkoa sekulako hitzaldi bat ematea Legazpiko apaitza moduan. Orain hitz egingo dugu, ez da beharrezkoa hitzaldi bat ematea euskera zenbat maite dugun eta hori adierazteko modu asko daude eta hitzez izan daitezke, baina bueno, bestelakoak ere badaude. Bigarren harreman onak haur eta gaztekin suposatzen dugu, irakasleak geanok, harreman onak ditugula haur eta gaztekin, baina hizkuntzarekiko harreman hori ere adierazi martzaile, bai? Adierazi eta bueno, hor estrategia zehatz batzuk jartzen ditugu, baina bueno, holako batzuk erabil daitezke. Eta 3. eta hau ere aurreko mahai inguruko gaia da, baina bueno, guri ere zeharka ikutzea tokatuko zegu harreman ona gurasoekin. Gero denbora baldin badago landuko aipatuko dugu zer bat horren inguruan. Bigarrena talde baldintza egokiak. Bai, lehenengoa izango litzateke ezitzaia, gu geu, eta bigarrena Peio Jauregik hasieran esaten zuen bia, ez? Gu ezitzaia, baina gero ikaslea dago, ikasle taldea. Iñaki
Artolak esan duen bezala, normalen taldea da. Orokorrean bi estrategia orokor, giro atsegin eta laguntzazkoa taldean, eta talde kohesionatua eta talde bizitzarako arau egokiez hornitua. Eta, hirugarren multzoan, baloreak eta jarrerak. Eta hor dauden beste hiru horiek. Peiok esan dit, hau azaltzeko asmoa baldin manun, pixkat adibideak jartzeko, gaine kafea eta gero, bazkaltzeko ordua hurbiltzen, adibide batzuk jarriko ditut. Honetaz, hitz egiten aitu ginen batean Peiorekin eta aipatzen zuen motibatzeaz hitz egiten danean eskoletan eta HNP-ak egiten dianen askotan egiten dian gauza diak girotze gauzak. Euskeran astea, jaia ez dakit nolakoa, eta galdetzen zian ea hori motivazioa da edo hori girotzea da, berdina da. Nire ustez girotzea eta jai horiek eta gaina galdetzen zian, eta zertako balio du horrek, motibatzeko balio du, nire ustez bai, balio du. Baina bai, girotzea da, eta girotzea motivazio estrategia bada. Motivaziorako balio du. Agian, hor dagon zerrenda hortan, agian seigarren puntuarekin lotuta egon daiteke, hizkuntzaren berezko balioa, piztu euskarara biltzeko interesa hor eta gaztei, eta olako festak giro atseginean eginezkeo eta piztu dezakegu interes hori eta girotu dezakegu. Baina gure motivaziorako estrategiak edo gure motivaziorako plana hortan bakarrik mugatzen badegu, nire ustez, hankamotz, edo diai hankari gabe. Motivazio landu nahi badegu, nik uste gauza gehiago egin behar diala. Adibideak, girotze barnetegietan edo gure aterpetan batzuk ezagutuko dezue, guke Arroka Hundieta aterpea Pasaian hor piraten etxea edo kudeatzen dugu eta hor eskoletatik aurra asko juten dira. Hor, helburu nagusi bat gurea bintzat da hizkuntze egonaldiak izatea. Ez dugu barnetegietako bezain beste landuta, baina, guk hor motivazio estrategia batzuk erabiltzen ditugu, eta lehenengoa lehen aipatzen dizuena, gogo bizitasuna. Bertan dauden begiraleak hori adierazten dute, arlo guztietan, baina hizkuntzarekiko ere hori adierazten dute edo hori adierazi behar dute. Benetan adierazi behar dute, beraiei hizkuntza ajola zaiela eta gainera beraiek hizkuntzarekin disfrutatzen dutela. Egia da, ez dela berdina, aterpe batean, olako egoera informal batean hori adieraztea edo gela baten barruan. Ez da berdina, badakit, baina ez da inez berdina ere. Nik uste hortan bilatu inbarko dugu bideak, irakaslek ere bilatu ditzazkezue bideak gogo bizitasun hori adierazteko. Piratan etxean dagoen begirale bat, bere pirata zapiarekin eta, nik uste dut, eta, hala probatuta dugu, adierazten dute hori. Beraien artean euskeraz hitz egiten dute denbora guztian, adierazten dute euskerak balio diela parra egiteko, jolasteko, txantxa egiteko, hori egin daiteke. Iñaki Izmendi jarri duen adibide bat, Barakaldoko ikastola horrena antzerki guraso artean antzerkia, hor dago Iñaki, antzerkiarena, eta nik pentsatuet oso idei erakargarria, oso idei polita, eta pentsatuet, eta irakasleek egingo bagenu, ez da helburu bera, irakasleek badakizu euskeraz,
baina euskerazko antzerki gaina alba da informal xamar egitea ikasleen aurrean antzesteko eta beraiek ikusteko benetan ze ondo pasatzen dugun euskeraz antzesten, euskeraz jolasten. Adibide bat, izan daiteke. Gero esango diazue, astakeria esan dudan edo esango diazue. Bueno, edo orain, bai, esan dut. Bueno, ez dakit pasa daiteke mikrofonak edo, Dena den, internetek aukera asko ematen ditu, hain zaila ez da izango motibatzea. 1001 modu omendare. Osake bakarren bat, balioko digu. Ikaragarrizko pagotxa dago hortiztear liburuetan. Eta hau noski, hau ere badau, zalantza bauta dago zuen nola motibatu, liburu bate badago horretaz. Hau ikusi genuen txepetxekin, eta hau ere atera da jardunaldi hauetan, behin eta berriz, hemen dugu Einstein, eta esenpula ematea ez da bestengan eragiteko modu garrantzitsuena, oaintxe esan dugu, baizik eta modu bakarra. Nik uste, hemen behin eta berriz azaldu zegoen ideia. Motivazioari buruz izugarrizko bibliografia dago, zia sartuko, hau utziko dugu eskolara ikusten dugunean. Jaime, hitzako beste galdera bat, beste puntu bat, bale? Badakit, horra aipatu dulen Jaime eta hauek formazioaz gain ikerketan ere ari direla. Ikertzen ari dira, eta orduan ikertzen ari dira zein faktorek eragiten dute hizkuntzaren erabilera. Ikerketa hori amaitu gabe dago, prozesuan dago, badakit txosten bat argitaratu zenutela 2008ko martxoan, baina oraindik gauzatzen ari zarete. Pistaren bat, ideiaren bat ematerik? Bai, ikerketa hori, guk lankidetzan ari gea soziolinguistika klusterraren ikerketa bada, eta, lankidetzan ari gea soziolinguistika klusterrak, topaguneak eta urtsintxa. 2008an abiatu zen ikerketa zen, pixkat lan munduan antzeko faktore zerrenda bat egintzan, lan munduan ea ze faktorek eragiten duten enpresa batean euskeraz egitea, edo gutxiago, gehiago. Eta, guri interesatzen zitzaigun batez ere gazteen gaia askotan aipatzen den kontua dalako. Esan barrun azkeneko urtetan, baina ja azkeneko urtek ja urte mordo batzuk badia. Eta nolabait nahi genuen zerrendatu erabileran eragiten duten faktoreak. Gero ez duguna egingo, hori ja zailago da faktore guzti horiek zeintzu duten eragin gehiago gutxiago, Peio Jauregi goizean pista batzuk eman ditu, ez? Etxeak, eskola baino gehiago, hori ez dugu egingo, baina hor atea guk azkenen egin duguna da, guk esaten dudanean aipatu inbar da ikerketan aditu talde bat aritu dala, eta orain azkeneko ukitua edo azkeneko lanketa egiteko dauka orain udazkenean, segurazki ja urte bukararako txosten definitibo gongo da. Aditu talde hori egoteaz gain, egin duguna da, sei gazte talde hartu eta sei gazte horiei galdetu. Zuen ustez, hizkuntzan euskeran erabilera ze faktorek eragiten duten. Zan gauza bat hasieratik nahiko garbi genuna, nahi dugu adituek eta esatea, nahi dugu ere gaztek beraiek esatea. Eta, kuriosidadez, hori da gehienetan galdetzen da gauza, ez diain gauza ezberdin atera. Adituek esandakoan artean eta agian ordenatuagoak adituenak, baina ez diain gauza ezberdin atera. Eta, hor azkenen indeguna 12 faktore nagusienak zerrendatu eta irakurriko izkizuet. Gero debaterako nik uste ematen dulako. Bat, hizkuntzarekiko gizarte pertzepzioa. 2, egoera soziolinguistikarekiko gizarte pertzepzioa. 3, hizkuntza gaitasuna.
4 input mediatikoa, komunikabideak, 5 pertsona eta talde referenteak, 6 kontsumo, eskaintza, 7 identitate kolektiboak, 8 norbanakoa eta taldearekiko elkar eragina, 9 jarrera eta portaren arteko koherentzia. 10 harreman sareetako hizkuntza arauak, 11 marko legala eta 12 haurtzaroko hizkuntza ingurunea, biografia linguistikoa edo. 12 faktore, niretzako ondorio nagusiena edo ikerketa honena da, gazten erabilera, eta hori da motivazioen bitartez sustatu nahi duguna, gazten erabilera faktore bakarrekoa ez da. Hau da, ez da nahi dut edo ez dut nahi. Hori baino, askoz gehiago bada. Eta gainera, nahi dut edo ez dut nahi, segurazki hori 9. litzateke, jarrera eta portaren arteko koherentzia, segurazki horren atzean beste faktore guztiek eragina dute. Niretzako da, agian, igual, oraingoz galdera horri erantzuteko lehenengo ondorio nagusia, bai? Gazten erabileran, gazten edo aurren erabileran eragiten duen faktore, nik ausartzen naiz esatean, nagusiena ez da koherentzia edo nahi izatea. Ni pixkatola ditu nahiz, baina gero estutuko dira pixkarek. Aldatuko dugu emaiez, bestela ez dira astirik emango, eta utziko dugu Jaime momentuz eta Txema Iretxena. Puntua hitzako. Duela, ez dakit, 2 urte izango die, gure artean izan genduen emaile oso nahi iruditu izaten guri orduan, Inigo Fernandez Ostolaza Oriotarra. Eta arek esan zigun, ikasleak limurtu egin behar zirela. Bai? Hortxe duzue, konsumer aldizkaria limurtuari buruz dioena, nola persuaditu edo olako zerbait, eta galdera hitzako Txema, barnetegietan ikasleak limurtu egiten dituzue? Oso galdera hona bello. Ni lehen dabiz esan nahi zuet, urduri xamarna hola, zen nien dago itxuta olako foro honditan hitz egiten, eta barkatuko dira zuen, momentuen batean ideiaren bat bizka trabatzen baldin bazait, Bale. Nik peilok esan duen horri helduz, nik uste, limurtzen ditugula, edo limurtzen saiatzen garela bentzen. Eta horretan, azkeneko urtetan aldaketa handi xamarra eman dugu. Ez dakit atzo Saratxagak esaten zuen salto handietako bat izan den, ala izan den horlako etengabeko hobekuntzailetako bat, edo izan den, baina aldaketa bat eman da. Eta nik kontatuko dizuet pixka bat, zein izan den gure esperientzia azken 3 urte hauetan. Gehieno badakizue, urte desente eramagula barnetegitan, gure gana datozen aur taldeak atenditzen, eta bereiekin datozen irakasleak ere bai. Eta nik esango nuke emaitza politiak lortzen ditugula. Talde gehienekin lortzen dalako, egonaldiak irauten duen bitartean, erabilera handitzea. Aur gehienekin, ikasle gehienekin lortzen da ere, euskera esperientzia atsegin batekin lotu dezaten, eta gehienetan ere lortzen da, esperientzia ondo pasatzearekin lotzea. Baina gure buruan bazibilen horre kezka bat, azkeneko urte hauetan, eta kezka zen, gurean ematen zen aldaketa hori ez ote zen oso azalekoa. Azalekoa eta iraupen gutxikoa. Hau da, erabilera handitze hori ematen zen, egonaldiak irauten zuen bitartean, errefortzo hori ematen zen bitartean, baina gero, poliki berriro, eskolara itzultzen zirenean, kasu gehienetan bintzat, erabilera lehen gora joaten zen. Eta inpresioa genuen hori gertazitxekela, gurean ematen zen aldaketa, neurri batean bintzat behartua zelako. Eta zergatik zen behartua, gui biltzen ginelako, aurren atzetik esanez, zu mesedez, egintzaz euskeraz, haizu barnetegian zaude, badakizu hemen euskeraz egin behar duzula, zuzuri esaldizu esan irakasleak zertara etorri zaren hona, antzekoak, ezta? Eta alako baten erabaki genuen, hori aldatu egin behar genula, eta ez genula horrekin jarraituko.
Ze gertatu zitzaigun, sensazio izan genula, halako batean esku utzi geratzen ginela. Eragiteko genuen armarik handiena galtzen genula, eta ezer gabe geratzen ginela, eta orain zer. Hori egiten ez badugu, nola? Nola egin dezakegu? Eta bueno, horrelako zalantza momentu pixkatxo bat orekatzeko edo neutralizatzeko edo, gure bulegoan bi esaldi handi jarri genituen forman. Eta lehenengoak zioen, atzo Josunek erabili zuen, lehenengoak zioen, betikoa egiten baduzu, betikoa lortuko duzu. Hori zen lehenengoa, hola, noizbenka oxigeno pixka bat hartzeko. Eta bigarren zioen, probatzen duena badaki, eta probatzen ez duenak ez daki. Eta bueno, ziren proba batzuk egiten, eta zer gertatzen zen? Ikasleekin zetorren irakasleak, astelenean bererekin hitz egiten genuenean, eta esaten genionean ze egiteko asmoa genuen, edo zintzen gure filosofia, esaten zigula irakasleak. Bueno, gure hauekin jai daukazu, Hauekin gainean ez pasaudete, ez duzu ezertxo lortuko. Imposible, hauek ez dute egingo. Eta esaten genion, bigarren esaldi horretarako zegoen, probatu dezagun. 5 egun dauzkago, ikusi dezagun, zer gertatzen den 5 egun hauetan, eta ostiralean baloratuko dugu. Eta zer gertatzen zen, ostiralean konturatzen ginela, erabilerari zegokionean behintzat, lehengo emaitzak gutxienez lortzen zirela. Eta ez bakarrik hori, askotan hobeak. Eta gainera giro erlajatuan, eta giro goxo batean, ze atzetik ibiltze horrek eta etengabe atzetik ibiltze horrek badakar bere tensio eta giro zapuzte bat. Hori izan zen lehenengo pausoa. Garai hartan ere, nolegatik haize berri batzuk iritsi zitzaizkigun, Eluiarko aholkularien laguntzera izan genuen horretan, eta konturatu ginen, urtetan, ibilia ginela, barnetegiko muinean, hor erdian, ardaz gisa, erabilera jarrita. Hortxe genuen hizkuntza erabilera, eta dena horren inguruan, eta erabilera neurtu, eta hau, eta beste. Eta iruditu zitzaigun, erdian, erabilera jarri beharrean, agian egokigoa izango zela, pertsona jartzea. Orduan, erabilera kendu genuen erditik, eta jarri genuen erdian, pertsona. Eta pertsona esaten dudanean, eta hemendik aurrera pertsona esaten dudan bakoitzean, gogoan izan, 3 planotan ari naizela. Ari naizela, ikaslea, norbanako gisa ikusten, ikaslea, taldea, eta talde horretan sartzen dira ikasleak, sartzen dira beraiekin etorritako irakasleak, sartzen gara gu ere, eta dagoela hor irakaslea, beste norbanako bat, ikasleekin barnete iratorri dena, hori ere persona, Hemendik aurrera persona, 3 plano hile dira. Orduan, erabaki genuen erditik hizkuntza kentzea, eta erdian hiztuna jartzea. Erabaki genuen euskera inporta zaitetik, zu inporta zatzaizkitera pasatzea. Gune genuena zen, persona horrek, horatu, persona taldea, sentitzea, irakasle honi euskera inporta zaio, baina euskera baino gehiago ni inportan atzaio. Edo gu inporta gatzaizki, ezta? Horretara iritsi nahi genuen. Konturatu ginen, etzela nahiko guk hori pentsatzea, guk hori egin nahi izatea, edo guk hori transmititu nahi izatea, benetan hori etzen garrantzitsua. Garrantzitsuena zen, ark, persona horrek, sujeto horrek, sentitzen zuena. Hori zen benetan garrantzitsua. Eta horra iristeko, 3. esaldi bat jarri genuen, gure bulegoan, hau nolegatik iritsi zitzaigun esaldi bada, eta esaldia dio, agian ahaztuko dute esan diezuna, baina ez dute inoiz jarriko nukenik, ahaztuko sentiarazi diezuna. Eta hori jarri genuen hor, erdian, eta ziginen horren inguruan, lanean. Eta konturatzen ginen, salto handi bat ematen ari ginela, ze guk eman nahi genuen saltoa zen, hainbeste denbora egon ginen guk nahi izaten, haiek euskera egin zezatela, eta orain pasatu nahi genuen hortik, guk nahi izatetik, haiek euskera egin nahi izatela. Eta hori salto handixa barra zen, eta hor izan ziren zalantza gure artean, egin gero aurrera, nik kontatuko izan gertatu zena. Hasi ginen aldaketa batzuk egiten, lehenengo aldaketa egin hona izan zen, gu gure irakasle pulpitotik nolabait jetxe egin ginen. Jetxe ginen eta jarri ginen beraien panera. Personatik personara komunikatzen hasi ginen. Personarekin, taldearekin, irakaslearekin ere, botere harreman horizontalak
erabiltzen eta lantzen, hasi ginen. Gulen ere protagonistago ginen, eta gure protagonismo hori pizkatxo bat gutxitu, eta haiei protagonismo gehien baten saiatu ginen. Gulen baino gehiago entzuten ere saiatu ginen, haiek gehiago hitz egin dezatela, gu gutxiago eta gu gehiago entzun, benetan interesatzen zaigulako haiek esateko dutena. Eta konturatu ginen ere, ezin genula pertsona inolaz ere juzkatu. Ezin genula baloraziorik egin. Persona onartu behar genula eta errespetatu behar genula, noski. Inkondizionalki, inongo baldintzarik gabe. Guretzat simpatikoa izan ala ez. Berarekin ados egon ala ez. Ez dakit. Bere iritziak guretzat zuzenak izan ala ez. Berdin ziola. Hor zegoen persona eta hori inkondizionalki onartu behar genuela. Ze ordura arte, askotan zebilen gure buruan, eta baita hauan ere, eta barkatu gehiago espresioa, baina pentsatzen genuen, jode behira ze kabroi aurro. Euskeraz behira ze ondo egiten duen, eta alare gero lagunekin ez du egiten. Edo ze kabroiak, talde untakoak, behira, ze ondo egiten duten haien artean, eta gero ez dira, bakarri daudena ez dute haien artean egiten. Eta noski konturatu ginen hori etzela hain simplea. Ze persona hori eta hizkuntza lotzen zuen aria, ez zegoen hor bakarrik. Hori sistema baten barruan zegoen. Eta ari hori, inguruan zeuden beste zenbait ariekin, txirikordatuta zegoen, edo batzutan korapilatuta. Eta guk ikutu nahi genuen, mugitu nahi genuen, edo birposizionatu nahi genuen ari hori, ere isolatuan eta horretana enfokatua bakarrik etzen posible. Inguruan zeuden beste horiek ikutu behar ziren, horra iristeko, ari mataza bat zen, sistema hori. Sistema hori nola eratu den? Esperientzien poderioz, badakizue, persona bakoitzak egiten du, bere ibilbidea, propioa, bakarra, errepika ezina gainera, persona hori erabat berezi egiten dutena. Eta persona horrentzako, eta alboan dagoen personarentzako, errezetak eta bideak ezin du berdina izan. Bakoitza bere sistema du, eta talde bezala ere, hor sistema badago eratua. Ez dakit, imagina ezazuen Rubiken kuboietako bat. Hor, alde batean egiten dugun aldaketa dakar beste aldeetan ere. Kubo hori ezin da egin, ezin da osatu osotasunaren ikuspegi bat izan gabe. Gure kasuan berdin, ezin genuen hizkuntzaren ari hori ikutu osotasunaren sistema guztiaren ikuspegi bat izan gabe. Hori izan zen beste aurkikuntza bat, ikusten duzu aurkikuntza asko egin genitula. Zuetzako batuntzako evidenteak izango dira, baina guretzat aurkikuntzak izan ziren. Eta konturatu ginen, personari galdetzen genionean, modu oso generalean, zer sentitzen duzuzuk euskararekiko, edo zein da zure harremana euskararekin. Aurrak oso azkarra dira, eta badakite berehala zein den erantzun politikoki zuzena, guk entzune duguna, eta berera esaten dute, nik euskara maite dut, Euskal Herriko hizkuntza da, ez dugu hiltzeri nahi, euskaraz hitz egin behar dugu, baina gero benetan ez da egiten. Hori baino sakonago joaten ginenean, azpian dagoen beste geruzaren batera iristen ginenean, ez beti, baina iristen ginenean, azaltzen ziren, lotxa ematen dit, edo inseguro xamar sentitzen naiz, eta badakit traketx xamar hitz egiten duela, eta alakok parre egingo dutela, edo horrelakoak agertzen dira. Eta horiek dira, erabileraren inguruan dauden beste ariak, ikutu behar direnak, eta horiek ikutzen ez ditugun bitartean, beste aldatzea ez da posible. Hori sentitzen duen aur bati, guk esatea, ez, egintzazu euskeraz mesedez, hemen egin behar duzu euskeraz egin behar delako, horrek ez dauka etorkizunik. Bueno, orduan garai hartan ere, gure artean ere, hone sortu zuen horrelako egonezin bat, eta tensio ere sortu zuen gure artean, betiko bide ezagun eta seguru hori uzten denean, eta beste bide batean abiatzen zarenean, hain seguru ez dena, oso garbi ez dagona, non dinoragoa zen, horre sortzen du horrelako tensio puntua, ezta? Eta gure mahai gainean askotara agertzen hasi zen galdera bat. Modu diferentetan formulatuta, baina galdera beti zen antzekoa. Eta zen, eta orain arte zertan aritu gara, ba? Eta dena gaizki egin aldugu orain arte. Edo orain arte egin dugunak ez altzuen bezertarako balio. Noski, hori etzen horrela. Horrelakoetan, azkenean, konparatzen genuen gure lantaldean mendizale talde bat egin, ezta? Denbora luzez, txindokirako bidean aritutako mendizale talde bat ginen, halako batean ja tontorrera
iritsiak eundenak, eta oso gustora egon goian. Eta eguraldi zoragarria, ikuspegi ere, hango bistak ere ikusgarriak, eta egindako bidea zer asko disfrutatzen genuen, eta jo begira ze zailtasun izan genuenan, eta nola gainditu genuen, eta beste, baina noski gure asmoa, gure helburua ezin zitekeen izan betirako txindoki tontorrean geratzea, han kanpaina den da jarri, edo txabola bat egin, eta iritsi gara hona, eta hemen geratzen gara. Txindokitik jetxi, eta beste mendi bat ikotzen hasi behar genuen. Horretan ari gara orain, beste bide hori egiten. Baina konturatu gara ere, orain egiten ari garen bide horretan, erabiltzen ari garela, lehen txindokira egotzerakoan ikasi genuen ura. Beste modu batera erabiltzen ari gara, noski beste bide badelako eta beste mendi badelako, baina funtsean lehen ikasitakoa da. Eta konturatzen gara ere, txindokira igotz bagina, segurazki ez genula ikusiko eta ezagutuko orain egiten ari garen bide hau eta mendi hau. Eta honez zer ekarri digu guri? Gure lantaldean honek ekarri digu kohesioa, ekarri digu malgutasuna, askoz konstienteagoa gara, aurren kasuan bezala. Gure kasuan ere aldaketa behartua baldin bada, oso azalekoa izango da, eta ez du asko iraungo. Benetan, sakoneko aldaketa nahi baldin badugu, horrek implikazio emozional handiagoa behar du, eta norberak hala erabakitako aldaketa izan behar du. Ikuspegi aldatu da, lehen persona, hemendik ikusten genuen bezala, orain handik ikusten dugu. Eta hor, angelu aldaketa horrek ekarri duena izan da, lehen ikusten ez genituen zenbait ate, lehen sarrai erabili du norbaitek aurreko maininguruan, zenbait aukera agerian geratu ez ezkigula, eta ez bakarrik aukerak, zenbait persona ere bai. Ze lehen baziren persona gurekin 5 egun pasatu eta gero ikusten ez genitunak. Zergatik ez genituen ikusten? Bain simpatikoak ez direlako, edo hain distiratxoak ez direlako, edo haiekin jaina doz ez gaudelako, edo X. Orain saiatzen gara, guztiengan atentzioa jartzen. Ados egon haiekin, ala ez den esan dizuet. Eta bueno, gurean zama erditik entzeak, zama ez barkatu, nahaztu egin ditu gauza. Erabilera erditik entzeak, zama harintze bat izan da guretzat. Gu asko lasaio gari gara orain, ilusioa piztu da guregan, lehen baino lan gehiago egiten dugu, segurazki, baino gustorago, eta alde hortatik oso gustorago den. Eta ez dakit, nik garbi ikusten dugu, barnetik sistema bat osatzen dugun bezala, zuek ere sistema bat osatzen duzuela, zuen esperientzia, zuen uste, balioak eta bar, eratu duzuela zuen sistema, eta elkarlana bultzatu beharko genukela, gure sistema, zuen sistemen artean, sinergia bultzatu behar direla, lagun laguntzeko gaudela, hori garbi izan ezazuen. Ondo zer, limurtu gaitu, pixkat profesionala. Naparrora jungo geha. Eta Naparrotik esan dut, Iker datorkigula, diapostia bat. Eta nik Iker, bastakit, ze ingurune izango duen, baina pixkat galdera, zer motibatzen dio ingurune erdaldun batean ikasle bati, zehatzo galdetzen zen, nola lortu atxikimendua? Nola lortu ikasle bati euskaren aldeko autua egitea Iker? Zuek ze esperientzia dokazue, nola izate lanean? Venga, tiria da egitza. Lasai, dana laguna dituk, dana ezagun dituk. Nik pixka bat, kokatut, pentsatut pixka bat nola bizi izan duan nik, bai ikasle aldetik, nola, ikusut, zerk eragin dian negatiboki ni euskalduna izatera ez iristeko. Orduan, pixka bat simplifikatut ikasle baten bizitza, eta, oinarrian jarriko nituzke 3 ardatz bezala, eta izango irateke, hezkuntza, familia eta lagunak edo isialdia. Susatze dut honi buruz hitz egin duzuela, luze, orduan ez daiz asko sartuko. Baina, familiarekin ikusten dudana da, Iruñerrian, nire bizi naizen lekuan, bertan normalan ez dago familia euskaldunik. Orduan, familia oso gutxi dira euskaldunak direnak, eta nik uste familia euskaldun horiek aportatu aldutena da, baliabide linguistiko batzuk ematea bere seme alabei. Orduan, pertsona horiek nik uste euskaldunduko direla, eta gai izango direla komunikazio euskaldun bat egiteko bere lagun edo bere harreman guztietan, baina benetan ez du bermatuko pertsona horrek bere bizitza euskaraz egingo duenik. Zergatik? Guk egiten dugu lan gazteekin eta zentratuko naiz gehien bat, bigarren hezkuntzako ikasleetan. Baina nik uste iristen dela momentu bat, non pertsona guztiek
hartzen dugun erabakia pixkat independizatzeko edo autonomia pixkat hartzeko eta gure bizitzaren jabe izateko eta guk bideratzeko. Orduan, prozesu horretan nik uste dut egoten dela, pertsona guztiak errebelatzen garela pixka bat, bai gure familiarekiko edo irakasleekiko. Orduan, uste dut familiak eragiten duela, baina ezin duela bermatu pertsona hori euskaldun izatera. Gero, hezkuntzan eta sustatzen dut hau dela gehien interesatzen zaizuena, nik hartu ditut 3 ezaugarri negatibo orokorrean. Ikusi dut nire hezkuntza prozesuan izan ditu dela ezaugarri asko, baina 3 eragin diatela negatiboki oso modu bortitzen, edo uste dut, benetan erreparatu behar diegula 3 ezaugarri horiek. Orduan, botako dut horrela oso abote pronto, eta bizkat zirikatzeko ere. Lehenengo ezaugarria eta nik ikusten dudan nire inguruan da, gaur egun, naiz eta eskola euskalduna izan, eskolak ez du euskalduntzen. Gaur egun, hezkuntza prozesutik ateratzean, pertsona guztiak ez dira euskaldunak ateratzen. Eta, pixka bat, horren inguruan buelta batzuk eman da, nik ikasle moduan ikusi dana da alde batetik, bertan transmititzen den hizkuntza dela hizkuntza tekniko bat, da hezkuntza alorrari edo hezkuntza arloi lotutako hizkuntza bat, eta benetan hezkuntza horrek ez duela balio gero pertsona batek bere bizitza modu euskaldunean kanpoan bizitzeko. Orduan, hori litzateke lehenengo arrazoia eskolak ez euskalduntzeko. Ez dituela tresna nahikoak ematen gero bizitza hori euskalduntzeko. Eta bigarrena da, gaur egun ikaslea kontsideratzen dela entzulea. Nik uste komunikazio harreman guztietan egiten dena da hartu eta eman, nik hitz egiten norbaitekin, baina entzuten dut. Gaur egun, eskoletan, klase guztietan, ikaslea kontsideratzen da entzulea, eta ez zaio benetan aukerarik ematen edo ez zaio bultzatzen hizkuntza erabiltzeko. Gaur egungo, nik ikusi dana edo nik sufritu izan dudana, modu orokorrean da, nik klase batetara joan, mailan eseri, eta entzuten nuen irakaslea. Gaur egun kurrikuluma dago antolatuta, eduki zerrenda bat bezala, gaur egun klase batetara joan, eta egiten duguna da, edukiak irentzi, eta benetan klaseak ez daude prestatuta, guk gure artean hausnartzeko, eztabaidatzeko eta hitz egiteko. Eta orduan, ikasle bati hitz egiteko, edo hitz egitera bultzatzen ez zaion bitartean, nik uste ez dela guztiz, ez dituela baliabide linguistiko horiek garatuko eskoletan. Gero, bigarren ezaugarri nagusia, ezaugarri negatibo horietan, nik uste dut dela gaur egun hezkuntza sistemak garatzen dituela edo ezten dituela pertsona kritikoak. Azken, baloratu izan da, azkeneko 10 urtetan edo eman dela kriston infantilizazio prozesua ikasleengan, eta gaur egun, lehen esan duan bezala ez da hausnarketa bultzatzen. Gaur egun, ikaslea iristen da klasera, esertzen da, sartze ditu eduki batzuk buruan, azterketa garaia denean, sartze ditu, irensten ditu, modu bortitz batetan, eta, oka egiten ditu, azterketa egunean, eta hortik bi astetara galtzen du guztia. Nik uste argia dela, gaur egun pertsona, eskola batetan dagoen ikasle batek ez daukela arrazoitzeko edo ideia bat garatzeko gaitasunik, eta nik uste dut hori dela, eman den infantilizazio prozesua horrengatik. Bigarren arrazoia pertsona kritiko horiek ezteko da, kurrikulumean jarrerari arreta ez zaiola jartzen. Egiten dena da, edukiak sartu eta listo. Eta nik uste hor ere arazoa dela gaur egun ikasteko nahi hori ez dela bultzatzen. Gaur egun edozin ikaseri galdetu eta zer zuri ikastea gustatzen zaizu, eta guztiek esango izute ez ez. Eta horren, erru zati handi bat da jendartearena, baina nik uste edozein pertsonari galdetuta, guztiok barneratu dugu, hezkuntza ez zintzaigula gustatu, klasera joatea zintzaigula gustatu, eta gainera irakaslea hartu behar dugula gure etxai moduan, eta gainera gustoko ez den pertsona bat bezala. Orduan, irakasle batek, gazte batengan ezin du eragin positiborik izan, a priori edo ikasle horrek hartzen badu modu negatiboan. Eta, horrekin harremanatuta, hirugarren ezaugarri negatiboa da hori. Ja iristen dela momentu bat gure bizitzetan, gaztea garenean hartu nahi ditu gure bizitzen riendas, pixka bat bideratzeko,
Eta orduan, prozesu horretan egiten duguna da, aurrekoarekin apurtu, eta aurretik gure bizitza gidatu duten horiekin esaten dugu benga. Osa, ez dakit hemos llegau, hemendik aurrera, nik gidatuko nire bizitza. Eta gure bizitza aurretik gidatu izan dituzten pertsonak normalen izaten dira gurasoak eta irakasleak. Eta, bueno, gurasoekin ez nahi sartuko, ez da... Gaur ez horri, Baina irakasleekin ikusten dudana da, eta, bueno, nik nire instituto garaian eta eskoletan, bueno, eskoletan ezain beste, igual ez zarelako inkonstiente, baina ikusten dudana da, institutora sartzean, bai, agian, ez gu, ja, errebeldeago garelako, edo pixka bat, oza, irakasleari ez diozulako enbesteko zurik egiten edo, baina irakasleak hartzen duen jarrera askotan da autoritarioa. Eta da, nik daukat, 30 gazte klase bat, eta ber nola bideratuko duan klasea, orduan egiten duguna da, ni hemen ez nagusia, nik hemen daukat botere osoa, eta egin behar duzuen nik esaten duana. Eta orduan nik uste jarrera horrek eragiten duela errebelazio horrek gainera. Osa, intentsoagoa izatea, eta gainera bien arteko talka hori areagotu, eta orduan eragiteko gaitasun horretan atzera pauso bat eman. Eta, bueno, eta azkeneko hirugarren esparru edo lagun artekoa edo aisialdikoa. Eta, bueno, esan bezala, ni begiralea naiz, aisialdi talde batetan, eta bertan daukagun filosofia edo da, segurenik aisialdi talde guztietan daukatena, baina, bueno, guk eragin nahi dugu hizkuntzaren erabileran, baina argi daukaguna da, inoiz ez diegula txapagotako, begira, hemen zaudete euskaraz hitz egiteko. Hori ez diogu, erabaki genuen hori horrela ez egitea, eta benetan erakutsi nahi genien, bizitza eta lagunarteko hori egin dezakegula ere euskaraz. Eta, bueno, hor, aipatzea, utxune nagusi bezala edo, nik adibidez, hona etorri nintzen ikastera, unibertsitatera, eta hemen egin dituen Euskal Herri osoko lagunak. Eta ni hemen konturatu nintzen, ez neukala gaitasunik lagunarteko hizkera hori erabiltzeko. Osea, ni klase batetan, igual matematikai buruz hitz egiteko, edo perpausa relatiboei buruz hitz egiteko, erabil dezaket euskara, baina gero, taberna batetara joan eta txiste bat kontatzeko, ni ez naiz gai. Edo txorrada bat esateko, ni ez naiz gai. Bizi izan naizelako eremu erdaldun batetan, eta bertan kale hizkerak edo gazte hizkerak ez duelako garapenik izan azkeneko 30 urtetan. Orduan, hori pixka bat, aisialdi taldean ez digu txaparik botatzen, baina demostratu nahi diegu esperientziaren bidez, eta pixka bat, asteroko lanaren bidez, hori posible dela euskaraz egitea, eta pixka bat, asko kostatzen zaigu, ez delako bat ere erraza, baina demostratu nahi diegu hori, lagun artean ere euskaraz egin aldutela, eta ongi pasatzeko ere euskara erabil dezaketela. Eta hori pixka bat gure filosofia. Denbora aurra dijo, pena bat. Zagit, batzutan denbora gehiago behar dugu. Loliri hitza emango diot, aurretik, oain oso modan dago teknologi berriak, hezkuntzan, eta behitu dut ze politia topatu noa. Erderaz dagoz, zoritxarrez. Departamentuko gizti etorri ez da. Ez, oraindik ez. Motibatzeko estrategi berri bat. Pantalla bat ipini, irakarren aurrean. Bale? Orduan, guazen eskolara, Loli, zer egin dezakegu eskolatik zertan ari zeate, nola motibatzen dituzue ikasleak eta irakasleak ere, zer? Zurea da. Oraindik ez dugu probatu, baina... Bitu, hasi aurretik gauza bat argitu nahi duzu. Lehen esan duzu irakasle finenak garela hizkuntzan laguntzatzen dikariak. Motibatu honetarikoak ziur finenak ez dakit. Gero hor badaude beste eragile batzuk, medio, eta bukatzen dugun lekuan, ez da? Baina, hemen dauden teknikariak bat etorriko dira nirekin. Finak garela lanean, baina teknikariak izan barik ere, gertatzen dena dero, gainera, amaitzen duzula teknikaria izaten. Nik esan nahi nuena zen, esan nahi dena da, zer egiten dugu kontatzeko lehenengo kontatu behar dugula nola iritzen garen ona, eta zenolako lana egin dugun, gaur egunean antolatuta daukagun horretara iristeko urtetako lana esan dalako, eta nik orain kontatuko dudana, gometzitu danago gainera beste hainbeste lekutan, guk egiten duguna, baino gehiago ez daki, baina guk egiten dugun beste egiten dela.
eta ziur guk pasatu ditugun urteak pasatu duzuela gehienok, esan nahi dut eztabaidetan, orain bai, horren kontatuko dut 10 minututan, eta da urtetako lanaren ondorioa. Guk hasiera batean, ikusi genuen, momentu bat heldu zen, ikusi genuela 11.000 gauza desberdinei erantzun geniela, gauza askotan sartzen ginela, eta gero ez genuela pazientzia nahikorik izaten emaitzen zai egoteko. Askotan sartzen garen bideak oso luzeak izaten dira, eta bidean mundu guztiago ibilbide regulatu baten moduan, ezta? Mundu guztiak ez zuen lortzen amaierara iristea, ez da, denboraren barruan ez dizuet esaten, ez da, deskalifikatuta egoten ginen askotan, orduan, gure zalantza zen, ez da izango bidean luzegi epini dugun, egin dugun, eta beste batzuna zen, edo ez gaude forman, bideari ekiteko. Orduan, egin behar izan genuen lehenengo gauza izan zen, ondo aztertu zer egiten ari eginen, zer zen nahi genuena eta zer egin behar genuen hori bideratzeko ondo. Orduan, nahi genuen argi geneukan, ez da, guk nahi genuena zen esparru akademikoa ganditzen zuten egoerak sortzea. Hemen egunotan entzun dugu behin eta berriro askotasunak daukan garrantzia zein dan, informala den hizkuntza, bizitzarako den hizkuntza leku askotan eskolatik besterik ez dela jasotzen, ingurune erdaldunetan gure kasuan, gure herrian 130 edo euskaldun esango da, beste guztiak erdaldunak, eta euskara ez da kalean entzuten den hizkuntza eta erabiltzen den orduan. Guk ikusten genuen zen esparru hoiei erantzuteko, ikastolatik kanpoko esparruei erantzuteko, eskatzen zitzaiola eskolari berari lan egitea hori lortzeko, hor kontraesana bat ikusten genuen, ez da? Eskatu egiten zaigu, baina zego espaziorik ematen. Baztertuko dugu zer dagoen eta zer egin dezakegun horretarako. Orduan, honekin batera, hizkuntza proiektua egiteari ekin genion, eta hor ikusi genuena zen, gauzak urteak aurrera joan da, hobe izango zala gauzak ondo finkatuta eukitzea. Orduan, egin genuen izan zen, hizkuntzen ikastolan erabiltzen diren, hizkuntzen erabilera eta trataeraren diagnostikoa egin genuen, horrek ondorio oso argiak azaldu zizkigun, gero definitu behar izan genituen helburu batzuk hori egiteko, eta lehentasunak ere finkatu behar izan genituen. Eta lehentasunak finkatzerakoan ikusi genuen, guri gertatzen zitzaigula, umei euskararekiko jarrera eta portaerarekin gertatzen zitzaiena, guk jarrera bat adierazten genuen ahoskotasun orantzearen gaia planteatzen zenean, baina gure portaera bestelakoa zen. Denok ahoa bete hortz, izaten genuen, ahoskotasun orandu behar dugu, egin behar da gehiago, egin behar da... Baina gero praktikak eguneroko ikasgelako lanean horri ez zitzaion lekurik egiten. Orduan, atara genuen ondorio bat izan zen, oso entzule, ez dakit aditzen zuten, baina entzuten bai, oso entzule honak garatzen ari ginela. Gainara diskurtso oso monotona zen, gure diskurtsoa entzuten zuten, ez euren mailakoen diskurtsoa. Ikusi genuen baita ere, inguruneak, hortalduna izan da, ingurunetik gauz askorik ezin genuela espero, baina bazeo dela, eskaintza desberdinak aprobetzatzeko. Orduan, zer nahi genuen, aztertzen hasi ginenean ikusi genuen, alde batetik hemen, bi egunotan askotan entzun dut eskolak egin behar du, eskolak eskaini behar du, baina eskola ez da hor, ez dakit, sukaldeko, ez dakit, nik alakit erabiltzen, baina badirudi badaudela sukalde robot batzuk, sartzen dituzula elikaia guztiak, sakatzen dituzu botoiak eta gero ataratzen dizu dana eginda. Horan, eskola ez darolakoa, umeak sartu, ikaslea sartu, irakaslea sartu, sakatuko ditugu botoiak eta hemendik 6 urtera denak euskaldunak. Guk ez ditugu botoiak aurkitu horretik, hola bada. Ikusi duguna da, eskola ez dela hor dagoen zerbait komunitate bat dela, komunitate eragilea, baina baita ere oso aldakorra. Ordan ikusi dugu, hor faktore eragile batzuk daudela, gure eskuetatik kanpo gelditzen direnak, eta hoiei erantzun egin behar dugula.
ikusi dugu, eskola, ez dakit zenbat ikastetxe dagoen elkarte autonomoan, baina horren beste eskola mota dagoela. Eskola bakoitza dela errepikagaitza. Faktore desberdina daudenako alde batetik, ikusi genuen, umei dagozkien eragileak zeudela. Guk frogatu duguna da, haur eta lehen hezkuntza gurea, haur eta lehen hezkuntzako ikastola publikoa da. Frogatu duguna da, gero bueltatzen direlako, nagusitzak direnean ikasleak bueltatzen direlako sarri askotan bizitan. Eta ikusten ditugulako gero herritik. Espero dugun motivazio soziokulturala hori ez dutela adinik hizkuntzaren erabileraz hausnarketarik egiteko. Dutela da hizkuntza erabiltzeko beharra. Eta eskolak sarri askotan behar hori ez dakiela erantzuten. Guk eskatzen diegu egin dezaten, baina ez dakigu eskaintzen, edo ez diegu eskaintzen bidea hori egiteko. Hori ikusi genuen gauza bat zen. Gero, familiek eskatzen dutena eta ematen diegunaren artean ere hor desoreka bat zegoela. Guk, familia mota desberdina ditugu, baina bi muturretan dauzkagu talde bi. Alde batean, euskaldun peto-petoa direnak gitxi, baina hala da, euskaldun peto-petoa direnak eta oso eskatuta daudenak euren seme-alabak besteekin gaztelania ikasten ari direla eta horrek euren hizkuntza galtzearen arriskua dakarrelako, eta gero beste muturrean daude, hor eskolatu dituztenak semeak eta berdin zaiela deredukoa den, ala beredukoa balitz ere zentroa berdin egongo ziren, hurbilen daukatena dalako, edo euren ordutegiari egokien moldatzen zaiena dalako, eta nik uste dut hemen gauden guztioi antzekoa gertatzen zaigula. Hor, ere, oreka punto bat lortzen ibili behar da denbora osoan. Gero ikusi genuen baita ere, gure ingurune soziala eta testu ingurune eta hizkuntza ingurunea be erabat erdalduna dala. Egongo dira, egon badaude barkatu. Euskalduna direna, baina kalean ez da, edo nor badoa gaur egunean getxora eta arratzaldean bueltatzo bat emoten, sorpresa handi hartuko du, euskaraz hitz egiten duen talderen baten bat topatzen badu era modu espontanioan, ez da? Baina ikusi genuen baita ere, beste faktore batzuk, ez da? Baina ikusi genituen bi guretzat, guretzat izan esaten den euskeraz, itxasontzien flotazio marran erdi-erdian jotzen zuena, ez da? Bata zen, gaur hitz egiten lehen gurasoen motivazioaz, orain ikaslena, eta guk ikusten duguna, orain dira, eta irakasleen motivazioa, karo, hau da, ez dakite, nik ez dut diabetzeko mundua ezagutzen, ez da erigitziago batzilegokoa, baina gurean, pelikula bat dago, ez dakit, marmotaren eguna edo, egunero egoera bera errepikatzen dana, irakaslei, gainera, gerotan nagusiagoa gara, gerotan denbora luzeagoa dara magulanean leku berean, eta irakasleok senditzen dutena da, bi urtero behin, ziklo aldatzen da, eta berriro egoera, lehenko egoeratik hasi behar dugu. Eta hemen bi urtera berriro zerotik hasi behar dugu. Hasieran kementzu hasten da jendea. Baina 20 urte daramana gauza bera errepikatzen, eta gainera emaitzak ikusi barik, gero eman egiten dira baina ez bere ikasleak, ikasle gaztetxoak hartuta eta handik 2 urtera beste ziklo batera ebaten direnean, jaso egingo zuten, baina aldaketa oso nabaria hizkuntzarekiko dinot, hizkuntzaren jarrerarekiko eta portarerekikoa ez da oso nabarmen arduan, hor batzutan krisisaldiak egon dira, ezta? Merezi ote du egiten ari garena, merezi ote du esfortzua gero emaitzarik ez lortzeko, nigo mentzituta nago emaitzak badaudela. Baina zoritzarrez guk ez ditugula bizi izaten, gu gara, ez dakiz zelan esan. Imaginatu, gurdi batean doazela, lagun batzuk gurdian inora. Primera pasatuko dute gurdian, baina guz batzuta sentitzen gara gurditik tiratzen duen mandoa edo idia bezala, ezta? Besteok primera pasatuko dute, baina gu tiratzen. Eta gelditzen bagara, bukatuko zaie bidea?
eta bidaia, orduan, nahiko desmotibatuta ikusten genuen taldea, oroan. Alde horretatik, desmotibatuta. Eta gero beste batetik, implikazioa, gero eta implikazio gehiago eskatzen zaigu, irakaslei ez bakarrik hizkuntza normalizazioan, hiritartasun hezkuntzan, orain teknologia berrien erabilerean, maikabila gauzetan, implikazioa eskatzen zaigu, baina gero erantzuna da bestelakoa. Eta nik 3 adibide ipiniko ditut. Ahozkotasunari garrantzia eman behar dio eskolak, ahozkotasunari lan egiteko, ni gainera horretan sinesten dut, espazio eman behar diogu eta estrategia desberdinak landu behar dira, baina oso esanguratsua da. Hezkuntza sailak eratu duen ebaluazio diagnostikoan, lehen hezkuntzako 4. mailan, 3 kompetentzia agertzen dira finko moduan eta potoloa bezala. Hizkuntza komunikazio kompetentzia euskaraz, gaztelaniaz eta matematika. Eta ara hor, hizkuntza kompetentziak neurtzeko idatzizkoa bakarrik neurtzen dira. Orduan, ahozkotasunak horren besteko garrantzia badauka, inork ez badu, ez da ebaluatzeko ardurarik hartzen, hor desoreka bat dago, ez da, guri eskatu bai, baina gero ez da baloratu ere. Bueno, guk horrela sentitu genuen, Gero bestalde, eta hau hemen zaudeten batzu gehiagotan entzun didazue, baina errepikatuko dut, bestalde, lehen hezkuntzako eskoletan, behintzat publikoetan, implikatzen diren irakasleak zigortuta egoten dira, eta esango dut, zergaitik, hizkuntza normalkuntzari eskaini behar zaion denbora, eskaintzen diogun denbora, irakasleen orduan lepotik dator, ze araututa dago, zenbat denbora eskaini behar zaion, baina ez du... Baina hau ez da berria, baina ez dago denborarik horretarako, orduan, momentu une bat heldu zen, jendea zizala esaten, eta nik ulertzen ditut irakasleak, nik ere bere momentuan neurea esan nuen. Nola, hobe da ezertan esartzea, total, balorazio berdina da, gero gainera sentitzen genuena, lehenengo pertsonan itzengo dut, badazpada, sentitzen genuena zen, inork ez zuela baloratzen, hau da, oso ondorio argiatara dugu. Munduko gauzarik onena egiten badugu irakasleok, lasai egon. Beti egongo da norbait, akatzen bat topatuko duena. Eta kasualidadez, akatz hori da ezagutuko dena. Beste guztia, ez da inor hurbilduko baloratzera egiten dena legina, eta nik uste da legin handiak egiten direla, ezta? Baina kontuz, ez bat uzua ondo egin, hori azaleratuko da. Eta gero jendeak, irakasleok heldu zen une bat esaten zutela, bueno, hobe da, ez mugitzea, berdin baloratuko gaituzte, biziko gara lasaiago. Hori gainditu genuen, ez dakite, gainditu dugu, baina gutxienez ikusi genuen zen, hori esala aitzakin nahikoa horrela zerreteko, baina horrela ikusten genuen egoera. Eta ikusi genuen beste gauza bazan, ikasleen motivazioa zinzela isolatu. Hala, guk argi geneukan, umeok euskaraz hitz egin dezaten, gauza batzuk ezinbestekoa zirela. Bata zan, esparru akademikotik ateratzeaz, esparru akademikoan. Komunikatzeko egoerak sortzea oso naturala ez da. Esan gura dut. Bazkaltzek jatorduetan erabiltzen den hizkuntza erabiltzen da jatorduetan. Ez goizeko 10etan euskarazko saioetan egiten delako esketz bat. Ez, hori ez da naturala. Hori gauza anedotiko bada. Zeinbat hizkuntz genero lantzea ordutegi mugatu batean egiten da, baina ez da lan oso naturala. Eta gero ikusi genuen, hemen behin eta berriro errepikatzen dena. Hori ikusi, ala egin, orduan ikusi genuen, zenbat kasutan, irakasleok egiten genuena, akademikoa esena oso eredugarria zela. Ikusi genuen, esperientzia bat izan dugu horretaz, irakasleok ridikulu egiten dugunean, baina ridikula dinot egiten dugulako, hurbilago sentitzen direla ikasleak. Eta hori, esan egin digute gainera. Orduan, hor pentsatuko, gauza desberdinak egin behar ditugu. Eta ikusi genuen beste gauza bat izan zen, ezin zela isolatu. Ikaslea motibatzeko, biribil berean zeudela gurasoak, eta gu maila desberdinetan, baina zin genituen ikasleak motibatu gurasoak ikutu barik.
edo ezin geritela ikasleak motibatu gure portaera, jarrera ez gure portaera aldatu berik. Horren ondorioz, plangintza bat, urteetan irauten duen plangintza bat eratu genuen. Plangintza horretan, ekintza osagarriak deitzen dira, ni badakit horrela agertzen dela leko guztietan, baina heldu zenune bat, ikusi genera zen, ekintza osagarriak barik direla baliozko ekintzak lortu nahi duguna egiteko. Orduan txertatu genituen horiek denak gure kurrikulunean eta ez dira zalantzan jartzekoak. Orduan, atara nahi badugu hizkuntza geletatik, atara behar dugu. Orduan zer egiten dugu, hainbat ekintza, osagarriak direnak, finkatuta daude. Lehen hezkuntzako ikasle guztiek baten dira urtero barnetegietara. Batzuk hauen eskaintzetara, beste batzuk beste bide batetik lortuta. Hor dutelako aukera komunikaziorako esparrori zabaltzeko eta beharrei erantzuteko. Hainbat ekintza edo hainbat jarduera txertatuta daude urtean zehar, apurtu egiten dutenak ohiko ordutegia, baina modu naturalagoan gauzak egiteko aukera bat dutenak. Adibidez, antzerkia guztiz programatuta dago. Eta gero adibide asko ipin daitezke, eta gero irakasleen kontua, guk ditugu 3-4 jarduera, barnetegietara eurekin joateaz gain, jarduera oso akademikoak ez direnak, baina ikasleentzat erakargarriak direnak, eta batez ere da eurek eskatzen dieguna egitea guk ere egiten dugu. Bata, antzerkietan parte hartzea. Kostatu zaigula. Bestea, eta esango nuk arrakastatzuena dena, nik uste dut txartu egiten dugulako dela, urtero ematen dugu Gabon kontzertu bat, espektakularra, oso txarra. Baina urtero eta irakasle guztiok, eta ez dakizue zei pozik gertatzen diren ikasleak. Orduan, karo, guk gero eskatzen diegunean zeo zer egitea, ezin digut esan zuek bakarrik ikasgela barruan zaudete, eta gero guri eskatzen diguzue beste esparroetan aritzea. Eta gauza bera, dantzaldien kontuak eta horrelako kontuak. Eta ikasleengandik, ikasleekin batera ez egiteko bada formakuntzari garrantzia handia ematen diogu. Orduan guk urtero gure formakuntza planan programatu egiten dugu hizkuntzaren inguruko formakuntza saioa. Gertatzen zaiguna da, orain ere gertatu zaigu. Ahoskotasuna estrategiak lantzeko ikastaro baten bila gabiltzala, eta ez da iralen ere ez dugu topatu. Hola, izutuko dugu. Bai? 5 minutu bakarri dauzkagu, bukaera mamar diogu, ikusten ez asko daukiela esateko, eta denborari, beti bezala denbora gainera atortzen zaigula. Ronda bizkor bat, minutu bateko, hainbarko genuke mikrofona jisten dien programa horretan bezala, zauek, harrapatzen duenen mikroa, kito. Azken gomendioak luzatu nahi zuen ideia, mesez, zehaztasunez, zuet dituzuen galderak, ezingo ditugu hemendik erantzun, baina Ulibarri Infotik erantzun ahal izango ditugu. Badakit batzu jaso dituzuela, saiatuko gara bakarren bat agian, baina hemendik espadare Ulibarri Infon kokatuko ditugu eta erantzungo ditugu. Lehentasunanik eman diet esateko daukienari. Jaime, bizkor zehatz ondo. Azkenengo gomendioak, azkenengo ideiak esateko geratu zaizkienak. Asko, baina zehaztu. Bizkor, bat, erridikuloa esan duenean Lolik, beste modu batean dituko nioke umorea, motivazio estrategietan guk sartzen dugu. Eraman umorea taldean, eta umorea egiteko lehenengo gauza da zure buruari barre egitea. Orduan, erridikuloa baino umorea eramatea eta oso osasungarria. Hartxo gixak. Ero beste azkar, nire ustez, estela geldituko da mainguru hau, nire ustez eskolak euskalduntzen du. Eta eskolak azken 20-30 urtetan euskaldun du. Eta horregatik dauzkagu ezagutza datua dauzkaguna eta duela urte batzuk ez genitunak. Erabilera ere handitu da ez proportzio berean, ezinezkoa dalako, proportzio berean iotzea, baina handitu da ere, eta hori seguro eskolari esker izan da.
hori eskertzekoa da. Orain, gauzak egiteko daude, gauza asko, eta nire ustez, ahozkotasuna, komunikazioa eta asko aipatzen da, Ikerrek aipatu du, eta baina Ikerrek aipatu du, iaia aurrekoan Saratxagari irakurri nion elkarrizketa batean, Kuadernos de Pedagogian, hori, gaur egungo gaztek lanea juten dianak ez dakitela komunikatzen, ez dakitela diskurso errexak defenditzen, iaia Ikerrek aipatu ditu nitz berberekin, landu behar dugu. Eta hurrengo erronkan ere ustez hori izango da. Eskolaarena, aisialdiarena, familiena, denena. Bueno, ze politia ez, betikoan militzean ordez, erronka berri badaukagu, barnetegietan idatzita duten horiek bezala. Bideak bilatzen, hasi beharko dugu. Txalo bat eman dituzue, venga! Tema, ire txanda, azkeneko ideia bat konpartitu nahi duzuna gurekin. Zerbait gehiatu zaikena holan esateko? Ez egia pa. Nik esango nukena da, gurean zalantza handia izan genolako horrekin, zer egin aur batek euskeraz egin nahi ez duenean, ez da? Euskeraz egiten ez duenean edo. Eta gu behintzet gure erabakia edo guk orain hartu dugun bidea, bidea luzea izango dela, baina, 1000 kilometroko bide bat ere beti pauso batekin hasten omen da, eta guk eman dugun pauso behintzat izan da, gume hori goxo hartu, poliki, pazientzia pedagogika, ez behartu lehen gainera ipatu dizuet. Askotan gertatzen dalako lehen Peio bere adibidea jarri du indarrena, ez da? Indarra handi bat dagoenean alde batera horrek sortzen du kontrako norazkoan beste-inbesteko indar bat. Eta askotan besteak aldatzea nahi dugu, baina bestea aldatzen da bera nahi balin badu. Ez da gure esku bestea aldatzea nahi bera nahi ez balin badu, baina gu aldatzea 100% gure esku dago, hori bai. Eta askotan agian gu pixka bat aldatzea nahiko da sistema horri malgutasun pixka bat gehiago ekartzeko. Eta batzutan gutxiago egitea, gehiago egitea dalako. Eta nire iruditzaia bukatzeko, lehen aipatu dut ari batzuk hor badaudela ari batzuk jabein adin batetik aurrena erabili daitezkenak, balioa direna, ez da? Persona horren identitatea eraikitzeko, edo eraikitzen duten, edo osatzen duten balioiek erabili daitezkela. Kultura artekotasunaz hitz egiten dugunean, aurrekin zergatik ez hitz egin hizkuntza artekotasunaz. Edo hitz egiten dugunean balio ekologikoaz, zergatik ez hizkuntzen ekologiaz. Edo generoen berdintasunaz hitz egiten dugunean, zergatik ez lotu hizkuntzekin. Euskara eta erderaren harremanean zein da gizonezkoa, zein da emakumezkoa, zergatik. Ez dakit hor badaude bide batzuk, zeharkako bideak, ez da, zuzen joan darrean, horretarako erabiltzak. Listo. Txau, bat. Iker, zerbait esateko gehatu zait, iseka ingo diguk, edo zerbait olan? Ikusten lan bizkat, ideia, ezakit uste dut botatutuela bizkat desordenatuta, baina hor da biltzeko. Nik uste ikasleak ez ibar direla, pasagarra, entzuleak estetik, komunikatzaileak estera, hau da, ikasleak gai izatea gero, harreman euskarazko bat izateko. Ikasleak estea ere, hausnarketa propioak egiteko gai izan daitezen, eta hausnarketaien barnean, euskararen egoerari buruzko hausnarketak ere egiteko gai izan daitezen. Hau da, ikaslea, ni iritsi momentu bat, galdetu nuen zergatik, Nafarroan ezin da lingua navarronuma hitz egin, edo zergatik da inbeste muga. Halako hausnarketak ezin dira ekidin, nik uste realitate soziopolitikoa ezin dela alboratu eta albo batean utzi, horri buruz ere hitz egiten hasi beharko gara. Eta uste dut oso garrantzitsua dela ere, irakaslearen papera, autoritate bat izatetik, astea pasatzen ereduaren bidez irakastera. Eta pixka bat eztabaidak dinamizatzera eta hitz egitera behartzera edo bultzatzera. Eta nik uste ere garrantzia handia daukala akadizkera aurrera pauso batzuk ematea. Batez ere eremu erdaldunetan, gero ez dugulako baliabiderik horri aurre egiteko. Bueno, Loli,
Zegiatu da, gauza asko esateko Ni ez dituzu. galdetu ia zer gehiago daukadan esateko. Ez galdetu hori. Esatekotan, esaldi bat, bi. Ez galdetu. Bi esaldi? Bai. Hartzeko, orduan oso luzea egingo du. Eskola komunitatea osotasunean hartzeko, gurasoak barnez, guretzat askotan gurasoak mugarren beste aldean egoten dira, eta hemen argi gelditu da, argi genuen, baina argi gelditu da eskola baino eragile handiagoak etxekoak direla. Hori alde batetik, eta nik bestetik esango nukena da ez etzitzeko. Gure lanbidea olakoa da, esan nahi dut, kanpoan daukan irudia ez dago oso baloratuta, eta ez dakite ondo zer galditzen duten ez baloratzea, nik uste dut eragilerik handienak hor, egunero geletan sartuta gaudena. Igual ez dugu goi mailako hizkuntzalaritza prestakuntza izango, ez gara gai izango hainbat gauzetaz teoria mailan hitz egiteko, baina egunero eramaten dugu. Horrek eskatzen duena aurrera. Orduan nik esango nukena da ez etzitzeko gauza batzuk, nahiz eta gitzi izan argi badaude, horiek ondo lotzeko izan daitezela eraginkorrak eta batez ere egiteko modukoa bebai eta aurrera jarraitzeko. Ez dalako inor etorriko, bestelako nik eskaintzera, edo zergo inor etorriko. Bueno, bukatzeko, etxeko lanak hemen dauzket, gero emango izkiet. Batek idatzi du eskerrak eman, zuen esperientziatik, destilatzeko jakinduria gurekin konpartitzagatik. Beraz, eskarri oso zuei ere. Eta mila eskar guztioi. Bukatzeko, ohar txiki bat, txapelduna handi bat izan bargaino handia zentzu guztiak gaina, bertsolari handi bat, Xabi Paia gurekin, baina Xabi Paiaren emanaldiaren ordez izango ditugu Ez Dokiru Biko Teatroa, Patxo Telleria eta Mikel Martinez egin. Orain hitza emango dugu departamentuari eta ea zer digun esateko. Eskerrik asko denak.